Bueno, berriro elkartzen gara hemen, Iruñako Udal Plaza, nolabait erantzun gogor emateko atzoko Israelgo gobernuak egin zuen erasoaldiari, beraiek izan dira zuetena gelditu egin dutena. Berriro aipatu behar dugu Europar eta mundu osoko konplizitatea, zeren ikusi ditugu berriro irudi nazkagarri horiek, eraildako, 100 pertsona baino gehiago eraildak izan dira gaur gauean. Ramadan ez dute errespetatu eta hala eta guztiz ere dauden iritziak oso ahulak, oso ez direla izan behar gogorrak erasoaldiak eta olako mezu ulertezinak dagoen egorarekin. BDZ Nafarrotik jarraituko dugula elkartasuna ematen Palestinar herriari. Asteartero jarraituko dugu hemen manifestazioa edo konzentra egiten. Dai egiten dizuegu oso importante dela gaur egun boikot eta boikota egitea Israel estatuari edo Israel gobernuari eta erne egoteko deialdiari. Hilabete honetan 30ean egingo dugu deialdi bat, lurraren eguna ospatzen da Palestinan eta horri egongo gara kalean baita ere hauei babesa ematen.